Bideo honetan edukan erabiltzaile bezala egiten alditugun zenbait konfigurazio ikusiko ditugu. Vale? Baina hori ikusi aurretik, aipatu hemen aplikazioetan baduzuela aukera zenbait lekutan sartu ahal izateko zuzenean. Vale? Hau da edukako sarbidea edo edukara sartzekoa, hemen duzu irakasleen prestakuntza, hemen klikatu ezkero sartzen zate irakasleen prestakuntza horrian. Vale? Eta, bueno, hemen aukera duzue ikusteko prestakuntza planean dauden jarduera guztiak, argitaratutako jarduerak, nire ziurtagiriak, bueno, informazio honitz. Vale? Bertze aukera duzue hemen ere, izena eman baldin baduzue ikasgela virtuala erabiltzen duen ikastaro batean, hemendikan sartzen algera, ikasnobako ere bai, ikastetxeak bozkaketak edukaren bitartez egiten baldin baditu, hemendikan sartu behartzarete, vale? Bueno, eta konfigurazioen inguruan, joan behar dugu hemen, konfigurazioak jartzen du, eta da gurpiltxo hau, vale? Hemen klikatu ezkero, irekitzen da lehiotxo hau, eta joanen gara banan-banan ikusten. Sarbidea erraten duen honetan, klikatzen baldin badugu edukan sartzea, ikaslekin saio batean egotekotan bertaratzen kontrola eraman zuzenean. Nik hau klikatzen baldin badut, ari naiz erraten, sartzen naizen momentuan, ikasleekin duten saio horretan sartzen baldin banaiz, zuzenin agertuko dela bertaratzen kontrola, erresago egiteko. Printzipioz, hemen ikusiko ditugun guztiak, gure aholkua da mantentzea dauden bezala. Baina, bakotxak ikusiko du. Eta hemendikan ere aldatzen aldugu dugun pasaitza. Bada ezpada zerbaitegatik aldatu nahi baldin badugu, hemendikan. Basako gara mezularitzara. Mezularitzan, hemen klikatzen baldin badut jakinarazpenak jaso nahi ditu dela, idekitzen zaigu hau, baina aukera badago ere errateko ezetz. Printzipioz komenigarria da. Eta mezuak jasotzeko eskatzen digu ea nahi dugun gure laneko kontuarekin edo bertze kontu batekin. Jasotzeko hizkuntza ere erabakitzen aldugu, nahi dugula gaztelaniaz, nahi dugula euskaraz. Bertaratzen inguruan, edukak proposatzen dituen koloreak dire bertaratzea kolore berdearekin, hutsegitea gorria eta atzerapena naranja. Baina edozein arrazoia dela medio. Nahi baldin badugu hau aldatu, klikatzen dugu horietako batean, eta bilatzen dugu ze kolorea nahi dugun. Ez bazaigu gustatzen, beti badago aukera lehen etxea berrezarri eta jartzen da horrela. Filtro iragazkien inguruan, badago aukera hemen erabakitzeko ze filtroak nahi ditugun. Hemen adibidez, agertzen da, 3. ebaluazioa bakarrik filtratzeko, eta hemen hauek guztiak. Aholkua zein da, mantentzea zegoen bezala. 3. ebaluazioak kenduta, baina hauek utzi horrela, eta bertzeak dauden bezala. Beti ere, edozein momentuan hangaudelikan, emanen digu aukera filtratzeko, beraz, dagoen bezala. Kalifikazio motak ere filtratzen aldire, oharren iragazia baita ere, agendarena, printzipioz, bakotxak erabakitzen aldu nahi duena, eta, arranduguna. Gure aholkoa da mantentzea dauden bezala. Abisuen inguruan, ordezkapen bat ixten denean nahi baduzue jakinaraztea, mantendu klikatua. Eta beti ere, jasoko duzue abisua, ordezkapen bat egin beharra duzuela. Ez duzuela nahi, kendu. Eta menuaren inguruan, ikaslearen karpetara sartzen garelean, kudeaketa akademikotik sartzen algara ikaslearen karpetan. Hemen, aukeratzen alduguna da, ikaslearen karpeta sartu eta zer irekitzea nahi dugun lehendabizi. Nik nahi dut ikaslearen karpetan sartu eta lehendabiziko gauza jarraipen txostenak ikustea. Klikatuko genuke hori. Ez nik nahiago dut, ez dakit elkarrizketak. Beti ere, edozein aldaketa egin eta onartzen baldin badugu, horrela konfiguratuko genuke. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.